Urte luzez, gazteei, eta gazteak ginen okoin dela urte batzuk, esaten ziguten, nolabait, asko ikasi, lan egin, esfortzau, lan egonkortasuna lortu, eta horrekin azkenean etxe bizitza bat bermatuta edukiko zenuke, orduan familia bat eduki ahal izango zenuke, eta azken finean zure bizitza proiektua aurrera ataratzeko gai izango zinak, ez? Baina, egisa da, gaur egun, hori guztia izan da ere, askorentzat, etxe bizitza bat erosteko pausu hori ia ezinezkoa da, ez? Orduan, gakoa, parte baten aurrezkian dago. Azken finean etxe bizitza bat erosteko 60.000 euro behar baituzu hasieratikan, galdera ez da zoik zein bat irabazten dozun, zure ekonomina horretan, baizik eta bai sartzen da, variable moduan, aldagai moduan, ze familiatik zato zen. Lur bat desarrollatzea, ematezkigu minimo 7 urte. 7 urte amate igunen, danok guztuak elitzea, ez 7 urtetan. Kristona lortu dut, ez. Eta batzutan 10 urte, eta 20 urte ere, bai. Atzo beste promoteratek nintziten, da guri, enpresa txikiak ea. Gamazki lur baten hori joan, 20 urte baino gehiago. Baina behir Donostin dabiltza, beste 20 urte baino gehiago, beste lur bat ateratzeko zea. Joan urteko abendua amaieran, Jaurlaritzak, Jaurlaritzak proposatuta, baina legebiltzarrak onartu zeban lege bat, hainbat helburukin eta bestia beste, tramite horiek arintzea, bideragarriak esiran lurrak, bideragarriak itxeko estandarrak ikutu ahal izatea udaletxiek, baitxabe txosten horietako batzuk oin udaletxiaren esku lagatzen dira impacto ambientalekuak eta selekzio positibo hori batzutan selekzio positibo, badakigu epiak murrizteko biharra bazegoela eta hor bere presasko neurri batzuk hartu dira. Etxe erostia beti izan da zaila. Ez da horrengo kontua, gure gurasoentzat gore zaila izan zen erostia, guretzat gore zaila izan zen erostia. Izan da beti bizitzako inbertsioa, hori horrela izan da beti. Oain zaila da, bai. Zailo da, oain beste mezu esango. Leku batzutan gehiago eta beste lekutan gutxillo. Donostin oso zaila da. Donostiko gazte batek Donostin etxe erostia oso zaila da. Zarautzen, nire egilean, oso zaila da. Eibarren, zure egilean, errexo. Zoraluzen, errexo. Ez da merkatu bat. Euskal Herrian ez da merkatu bat. Herri bakoitza merkatu bada. Oso desberdina. Herri bakoitzean arazo oso desberdina daude. Gure sailburuak askotan esaten dau, guk badakagula erraminta kutxa bat, eta, arazoa konpontzeko erraminta guztiak erabili behar dirala. Beste erramintatako bada rehabilitazioa eta eraikitzako irixan esku sartzea. Guoin, 25 auzo desberdinetan gabiz, zaurgarria diran auzuetan, barrios vulnerables esaten dotzaguna, auzo horreruak, bere garaian azkar eta kalidade gitxiko etxiak eraiki ziran langileen dako, oso urbanizazio eskasakin, oso irisgarritasun eskasakin, hoien urbanizazioak badaka bizitza bat agortuta da ona, laguntzarik ez da hola, mendakate sailburu gabe, 25 auzo horietan, eta ez bakarrik etxiak, eraikinak efizienteki hobetzeko eta barruko irisgarritasuna emoteko, baizik eta kanpoko irisgarritasuna eta beste hobekuntza batzuk itxeko urbanizazioan 150 milioi eurotako inbertsioa itzen ari da Jaurlaritza. Eta beste alde batetik, aurten saiak daka, historian izan daben aurrekonturik handizena 600.000 eurotakoa. Eta 600.000 euro horietatik erdisa
dauz bideratuta, errehabilitaziorako dirulaguntzak eta erregeneraziorako dirulaguntzak emoteko. Ez da egia, alokairuak mugatzea automatikoki irtenbide magikoa denik, ez da ere egia beti eskaintza suntsitzen duen. Orduan, nik bi karikaturak alde batera lagako nituzke. Orduan, ze da hemen gakoa, bazken finean, diseinuak, kontrolak eta testu inguruak. Eta hori asko inporta dau, horrelako neurri bat hartzen danean, nun azkenian merkatua regulatzen dozun, ez? Eta kontuz regulazio horrekin, azkenian merkatu guztiak regulatuta daude.